Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Kuba kultura herrialdea da eta artista asko eta asko sortzen ditu. Uhartean bizi diren musika edo dantzarloko profesionalek ospea eta sustapena erdietzi dituzte atzerrian. Auzi politikoak alde batera utzita. Literaturaren kasua, baina bestelakoa da. Beren lanak atzerrian argitaratzea lortu dutenak dira, batik bat, uharteko gobernuaren eta sistema politikoaren aurkako erasoa beren literatur lanaren eta adierazpen publikoen ardatz bilakatu dutenak. Bere garaian, Zoe Valdez idazleak bezala, egun Iban de Lanuezek edo Vladimir Hernandezek dute lehentasuna argitaletze handietan. Alegia, Kubako iraultzaren gaitzespena eta satanizazioa beren lanaren oinarri tematikoan jarri duten egileek. Gainera, haien liburuek zabalkunde handia dute, erreferentziazko egunkari nagusietako elkarrizketei eta aipamenei esker. Horietako asko argitaletze taldeenak eurenak dira. Hildo beretik, Rafael Rojasek antzeko jarrerak erakusten dituenak, aldizkako zutabe bat du egunkari jarrantzitsu batzuetan, El Paisen kasu. Eta Amir Bayek saio bat zuzentzen du Deutsche Welle Alemaniako telebista publikoan. Egile horiek guztiek edabide korporatiboen laguntza ez ezik, progresistatzat jotzen den prentza digital berriarena ere badute. Eldiario.es egunkariena esaterako. Hala, prentza hori sustapen gunea ere bada, uharteko gobernuaren gaitzespen sistematikoa beren literatura sormenaren erdigunean kokatzen duten nobelagileentzat. Carlos Manuel Álvarez edo Wendy Guerra ditugun horren adibide. Beste herrialde batzuetako kazetariek Kubari buruz idazten dituzten liburuekin beste horren beste gertatzen da. Uartea, desegituratze prozesuan murgilduta eta iraltza bukatutako prozesu gisa deskribatzen dituztenak, dira argitaletze handien ateak ireki dituztenak, eta zabalkunde mediatikoa lortzen dutenak. Kazetari multzorren liburuen artean, Argentinako Gabriela Esquivada, Txileko Patricio Fernández edo Espainiako Vicente Botín aipa daitezke. Alta, kontrako ideiak biltzen dituzten liburuak argitaratze, banaketa edo ordezko edapen zirkuito marginaletara mugatua gelditzen dira eta ez dute ez elkarrizketarik, ez artikulurik, ez aipamenik jasotzen. Kubako ehunka idazlek, ala uartean nola atzerrian bizi direnak, nazioarteko argitaletzeen eta hedabideen zentsura hori pairatzen dute. Haien bekatua da politika egin beharrean literatura sortzea. Munduko beste dozein herrialdetan bezala, uartean idazten diren eleberri gehienek istorioak kontatzen dituzte. Hots, irakurketa politikorik gabeko literatura izan ohi da, naiz eta horrek ez duen galarazten herrialde jakin horretako gizartearen erretratu gordina egitea eta garaian garaiko arazoak islatzea. Heriotza horretan, adibidez, prentzaren kutsu ideologikoa suma daiteke. Iaz, Daniel Txabarria hil zen, eleberri beltza jorratzen zuen idazlea. Uruguain jaioarren, Kuban bizi izan zen, eta bere burua kubatar idazle gizara aurkezten zuen beti. Hil zenean, oso aipamen gutxi irakurtzeko aukera izan genuen, denak ere, bere lanen gainekoak eta bere militantzia komunistari buruzko erreferentziarik gabeak. Miguel Mejides, narratzaile kubatarra, zendu zenean, gauza bera. Prentzaren iritziz, besteak beste Espainiakoa, Mejidesek uharteko kultur politikan edo Kubako idazleen eta artisten batasunean izandako inplikazioa ez zen azpimarratzeko moduko ezer izan. Aitzitik, Rafael Alcide Solerkaria hil zenean, gehien bat irakurri genituen. Bere lana zarago, Kubako gobernuarekin izandako talkei buruzkoak. Bai eta, idazle disidente gisa, nabarmendu zela ere. Kuba kultura, arte eta literatura herrialdea da. Alabaina, argitaletze eta edabideetako anai handiak noren lana argitaratu eta edatuko duen zaintzen ere erabakitzen du. Eta tematuta dago uartean argitaletze eta edabide horien ideologiarako eta interesetarako erabilgarri direnak baino ez aukeratzen.